barrura. Txon, zer moduz? Andoni, eta Jarri gurekin batera. Lauroba taldeko ia denak. Bai, aritz falta. Aritz lauroba falta. Gainerako guztiak zer moduz zarete ondo? Ondo. Larun batean amaituko da lauroba taldea. Pozi zaudete urduri, lasai, gustora, negarre ingo duzue. Denetik pasako dugu. Negarringo dugu, fijo. Saietuko gara, ez? Negarrari eusten hasieratik, baina zaila izango da. Baina Antxon, amaiera polita izango da, edo? Hori seguro. Eta ondo pasako dugula ere, bai. Hore balio du? Behin bukatzen hasita fundamentuz bukatzea. Festa. Hori da, asmoa. Bueno, bukatu baino lehen, hasierara joko dugu. 2004an sortu zenuen zuk taldea Iker Aritz anaiarekin besteak beste. Hori da. Zu Iker Lauroba zara. Bai. Zure anaia Aritz Lauroba da. Hori da. Bilera hartan nola erabaki zenuten taldearen izena zein izango zen? Erraxa izan genuen, ez? Bozkatu genuen, lau ginen taldean, bozkaketa egin genuen. Atera ziren Lauroba 2 bozka, Urkola bozka bat, eta Mendizabatzala Iraitz beste bozka bat. Lista, Laurobak irabazi zuen eta horrela geratu zen. Azkenan, gaina gaztea maketa lehiaketara bidali behar genuen, beste batzuk grabatu genituen, eta bion artean grabatu genituen, eta orduan erraxa izan zen erabaki hori hartzea. Zaila da, azkenean izena jartzea talde bati ez da gauza erraxa. Baina, bueno, erabaki genuen azkenean Laurobak ez du sonatzen, ez? Ez du abizen... Ja, ez da talde bati agirre jartzen. Lau balima zinaten Lauroba superrondo. Orain bost gara, baino... Bueno, baino ja hoi geroko kanbioa izan da. Postroba. Postroba. Orain, 14 urte geroago, taldeak bere ibilbidea amaitu egin behar du, zergatik, Iker? Ez da hola momentu baten hartu dugun erabakia, pixka denboran zehar jungara ikusten ez, gerozta kontzertu gutxiago izaten ari ginela, gerozta zailagoa zitzaigula baldintza duinak lortzea gure musika zabaltzeko. Eta iritsi da momentu bat, non basa diran 2 urte aurreko diskatik, eta igual momentu izango zen beste zerbait grabatzeko, baina nik uste azkenean pixka erregaitula horrek, ez izatea aukerak, kontzertu duinak eta emateko ez. Eta horrek azkenean eraman gaitu erabakia hartzea. Burruka hortan etxi egin duzuen, nola bai? Bai, hasiera baten igual astapenetan harrapatzen zaitunean erresagoa da ez, aurrera tiratzea, eta gaztea zara, eta indarra eta kemena daukaz horrela egiteko, baina urteak aurrera joanala, eta gaina 14 urte esatezuela, ez ze aldatuko da 5. diskoan, 4. ez dagona ez. Hasieran bai pentsatu dezakezela, jarraituko dugu, eta igual egongo da gure aukera. Ez garela kejatzen, gure bidea egin dugu eta oso horre gaude egindakoaz, baina iritsia momentu bat, non erabaki dugun azkenean politena izango zela, hiltzen utzi beharrean, eta esatea gero mendik urte betera hauek zer nun daude edo, jotzen jarraitzen dute edo, bintzat amaiera polit bat ematen. Akabatzea alegia. Eta akabera hori izango da, esan bezala, datorren larun batean, iluntzeko 8etan hasita Donostiako Doka antzokian. Ane, gutxi gora bera, spoilerrik egin gabe bada ere, zer prestatu diguzue larun bateko festa handi hortarako? Bueno, gure 14 urteko ibilbide zue preparadeu, hasierako kantuetatik hasita, bukarako kantueta, eta sorpresatxo bat, eo beste ere ongoa. Ez dakit izan aldan, no? Esango dugu. Laurobako kidiek izendako Alain eta Iñaki datozte. Iñaki Alemanitik gaina, Alemanian dago bizitzen da kontzerturako datorrez. Elkarretaratzen moduko bat izango datuan. Andoni, jendeak nola erreakzionatu du Laurobak ibilbidea utzi behartzuela eta jakindakoan? Egia esan, de repente, espero ez genuen maitasun hori, mezu pila jasoite dugu, eta oso eskertzekoa, aldi beren rekorridu asko eukidu, eta adin ezberdinetako jarraitzaile asko eukidu Laurobak. Eta bai gazten eta baita helduen gandikango esker, mezu jasotzia, unkigarri izan da. Mezuak ari zarete jasotzen esan bezala eta jasotzen ari zareten ala erakusten ere bai, ze zuen sare sozialetan ikusi dugu hainbat famatu, zuen agurra iragartzen edo zuen agurrari buruz hizketan. Goazen orain horietako batzuk ikustera. Zertan hasi aurretik esan nahi dut, sekulako tristura sortu diala joan den astean Laurobak zabaldu duen albiste horrek. Halere, alde positibo bat ikusten diot, ze Iker zerbait ezagutzen dut eta badakit zerbait itzaltzen duenean, beste zerbait oso potoloa pizteko dela, edo, ez dakit, beste ahalegin batzutan ere badabil, eta horietan agian indar gehiago egiteko ere bai. Haupa, gente! Martxoaren 3an, Lauroba taldearen azken kontzertua izango da Donostiako Dokan. Nik bakit oso ederra izango dela eta oso unkigarrize bai, beraz, danok animatzen zaituztet kontzertu berezi honetara. Aukera paregabea izango duzue, musika talde zoragarri hau azkenengo aldiz ikusteko.
Haupa, kaixo, revolta permanen gara, eta bueno, animatzen zaituztegu Laurobak Doka Kafe Antzokian emango duen azken kontzertura, martxoaren 3an, bertan ikusiko gara. Haupa, Lauroba! Lauroba! Muso handi bat, Lauroba. Zema lagunek, Gartean Zaribaseikan ikusi dugu, eta Itziar Ituño aktorea ere, bai. Eta gainera kurioso da, lehen kantu haietan, lehen disketan, letraren bat edo beste ere idatzia duela Itziarrek, ez da nolatan hori, Iker? Letra desente, Itziarrek egin zizkigu, nik uste 7-8 bat letra. Bai, ni, Goenkalen agertu nintzen kapitulo batzutan. Espaldi igual ezakizue, baino. Norena egin zenuen Goenkalen? Eduardoren morroiarena. Gure gidoigilea jakingo du, dako gidoigi Jon Garate dala Goenkaleko espertoa. Eduardoren morroia zinen zu. Bai, ni bogarretzen saiatu nintzen da. Wow. Oso gaizan nintzen, ez duten ematen arren, baina. Bale, jazta, badaukagu bai ez da bena, 11-12 demoraldian izan zen hori. Itze egin du jonek, ados. Ondo dagoaz, aurrekoan ETV nahieran bilatzen saiatu nintzen, eta zen... 11-12 demoraldietan saiatu topatzen. Bueno, abesti berri bat egin duzu, Txaro, baina zu azaldu Itziarren, no? Bai, eta hori, Itziarrekin koinziditu nun, gainera baneukan lagun bat Euskal Telebistan makillatzen zuena, eta bere Itziarren oso laguna zen, eta Itziarri komentatu zion berak bazedukan idazteko zaletasuna, eta komentatu zion nola hasiera baten, gero alabearrez jun gara ikasten, ni behintzat jun naiz ikasten letrak egiten, baina hasieran musika egiten ekien eta letrak ez, orduan. Piskat, Itziarrek egia esan kriston bultzada eman zegoen hasiera hortan, ze nik uste gure maketako 9 abestitatik 7 edo letrak berea dira, orduan. Hasierako bultzada hortan izan zen nahitazkoa, eta taldearen ibilbidearen parte handi bat, berari esker hasi zen. Ikasi duzu eta nola gainera letrak egiten, arrezkero. Antxon, nioen bezala kantu berri bat egin duzu orain, kantuak izena du Agur. Bai. Ze esan nahi izan diozu jendeari abesti horrekin? Hoxe, argi dago. Agur. Bai, Agur, netzat izan da oso kanta berezia, bakarra da behaiekin grabatu izan dutena, laugarren diska in ondoren sartu nintzen taldean, eta orduan, esperientzia hori behaiekin eukitzea ere estudioko lan hori oso, gainera, momentu hontan, ez? Pena bat izan da, oain trukillo hartzen ari nintzen da. Kaixo eta Agur, Kaixo eta Agur, baina oso kanta asko jarri dugu, bakoitza bere partetik kanta iterakoan. Guazen denok hortatik jasotzera orduan. Agur! Marea bizia onaino ekarri gaitu Ezkinen irten beha untzi zahar batean Listorrak begietan eta malko gazi Horixe kantu berria, oso polita, hala da. Eta honekin esango duzu Agur. Joseinak ere aurreratu du lehen. Zerbaiti agur esan da, beste zerbaiti ongi etorria emateko izango da, kaso. Egingo dugu errepaso txiki bat, hemendik aurrera zertan ibiliko zarete, Ikertu hasita. Bakarka jarraituko dut, ezaki noiz arte, baina, oraingoz indar pixkat badut aurrera egiteko. Eta Izaroren birarekin hor gabiltza buru belarri ensaiotan, eta laizter 8-9 hasten gara hor topera jotzen. Eta horrekin ere, oso ilusionatuta eta indar asko hor jarritara bai. Nik ezionekin segitukoet, eta hortxe gaude, pixket urrengo diskoe preparatzen, da lanien, da baita, oso ilusionatuta baita. Andoni? Proiektu datzu, baina adibidez, guain zerbetagarriko abeslaia kotxentzian, proiektutxoa egiteko, eta geho bendetako taldekide batzun laguntzaz, talde bat osatzen egea, diskoa grabatzeko jalaster, eta pixka estena jo berriro ikusteko. Eta Antxonek ere ingo du beste zerbait? Bai, nik proposatu nien talde bat sortzea, ez oso argi ikusten. Bai, musikan jarraitu. Musiko honak bezala, ez da? Antxon, nahi badezu nik talde badauket hamsterren koma izena duna, eta igual sartu dikezu gure talde nahi badezu. Gauzat esango izut, hanek izan ditu 3 hamster eta 2 hil zaizkio, beraz? Hamsterren koman bajista behar baldin badezu. Nahi ezu hamsterren koma bajista bezala? Zurinarenak orainik ere aguantatzen du koman,
baina hortxe aguantatzen. Hamster muerto egin bezala bat. Bale, nahi badezu eurrengo iganten kontzertua daukeu gaztetxen eta etorri ikustea. Erakutsi kamiseta ondo, zurinez, hori erakusteko egin genuen bai, eta hortxe daukazue hamsterren koma, zurine tolo negro. Nere taldea. Erandioko eta Urnietako gazte lokaletan izan gara, amaierei buruz galdezka. Talde batek noiz amaitu behar du? Taldeak, naiz eta taldekion bizitza ez aldatu, taldeak behar duen gelditu eta txalo. Edo kriston mobidak dauz, patia taldekiden artean eta normalien da, parejiak dauzelako edo, liatzen dialako edo. Egitza da, tio. De joko ono. Nere ustez, banantzeko izan bardula, zoze ja sentitu iteala grupon bezala baita de, pues ez dugu bena maten, ez gaude euneko, iristen igual... O ja eman dugu eman beharrekoa eta ja guria bukatua. Taldeak iristen direnean arrakasta puntu batera, eta hori hitz egin dugu askotan, gertatzen da, badago, hori, inflexio puntu bat, non talde askok usten dute taldia, porque, karo, lortzen duzu arrakasta maila pixkat altua, eta edo utzi, edo jarraitu. Nik ustez momentu izango ala musika talde baten, ze naiz eta arrakasta ez eukio, azkenen zuk musika talde bat gustoaz daudelako taldeko kinitezu. Batzutan ez da lehenengo bileran egiten. Tamargarrenean beti. Eta basoaz biltzen eta batean baitzen daun bat, non esaten dozu, oie, Nere ustez, banantzeko izan bardula, zoze ja sentitu iteala grupon bezala baita de, pues ez dugu bena maten, ez gaude euneko, iristen igual... O ja eman dugu eman beharrekoa eta ja guria bukatua. Honena, talde bat usteko da, afari bat antolatzea, Kristofarra botatzea, eta taldea ustea. Holan da. Ez que holan da. Agur bat, Ikerri. Iker jefe, tío. Bai, gaitu. Erandioko lokalekoek batez ere Iker ezagutzen dute antza. Arrazoi dute, Erandiotarrek Iker. Bai. Puntu askotan arrazoi dute. Egia ere, askotan musika ikusten dela lagun kuadri bat bezala elkartzen direla eta kontzertuak eman. Eta ez da ikusten horratzean ze lan dagoen, eta askotan gu kulturaren bolondresa gara, ez gara ontatik bizi, ez dugu apenas kobratzen taldea bizirauteko bakarrik, baina guri eskatzen zaigun exigentzi maila ere kristona da. Gu profesional bezala lan egiten dugu, baina ez da gure lanbidea, orduan oso zaila da mantentzea hor urte askotan zehar, ez? Ez baldin bada, behintzat, daukazula ordainean zerbait. Badaukazula, ez? Jendearen berotasun hori badaukazula, baina azkenean talde batek bizirauteko eta aurrera egiteko behar du zerbait.